Batzuen musika polita dauzen gauzari, eta ea... Eta jazta! Zuk ez duzu hortan ez der ikusi barrikan, ezta? Ez. Pasioak eta piztu dituzuela lehian? Ez dakit, nire zintetu. Ez zara entetu? Ba, hanek errandu hemen behintzat. Sexia, eta ez dakit zer, eta... Oso mutil guapa da. Ez? Ala zen, odo? Ala da? Baiana. Ez. Norak ez? Ez gure artean ez dago ezer bakarrik laguna. Emnio, sexi da, ez da sexi? Bai, oso. Eta guapu da, ez da guapua. Eta mutil katxarra da, bai ala bai. Dena, eta, txiko 10. Txiko 10. Serio, Serio jartzen den Luka, Mikel? Serio, zer garritzen. Serio? Ni neska batek horizonte erotuko nintzen, txiko 10, nekabe. Bueno, ala ez dakit, publikoari, a ber. Hiru alegin eta ematen du hirutan kale. Baina, hemen historiarik sortu alda, eunta bagaztelun. Zuk zer uste duze, baietzala ez ez? Manukin, seguro. Manukin, publiko zer dio, uste duzu baietzala ez? Uste duzu baiet? Bai? Bueno, Luka, sortu alda hemen historiarik edo? Bai. Zara, baita? Nio programatik kanpo, ez? Bueno, bale, bineo programan ezautu zenuten elkar orduan? Bai. Bai, kontatu nahi baldin muzu bintzat. Ez du nahi kontatu. Ane, ezin du kontatu, Izarra, ezin du kontatu. Ez da, Etxaraz izanen ez, bikotia? Etxaraz izanen bikotia? Ez dut ulertu. Etxaren zu izanen bikotia orduan, dio? Bai. Bai? Baina lozatixera, askako gustatzen. Bueno, orduan Luka eta Izar, bikotia. Bai, Egun taba gaztelun elkar ezagutua. Etxar. Eta, bueno, kanpuan bizizaret eta kontatu pixka bat historio hori. Jende nahi du jakin eta. Nola izan zen enkuentru hori do, gota. Ni kontatu. Listo, basagutu ginen, da aurrera, eta listo. Eta gitxo, eta kanairetara joan bizitzea, eta gitxo, eta... Bai, aventuron. Joder, baztu ez zara, isiltzen zara izauden ixilik orain. Ba, ez dakit, badaki bera lotxatia dela, da ez du nahi egoera... Beratarra lotxatia, zeba lotxatia? Joder, zeba, bentorri gara etxera aventurazko programa. Zure ez aventura da? Claro, ahora aventura bada. Eta gaina, bueno, hemen sortutak aventura, togu horretaz posten gara. Eskerrik asko, Kastineko organizatzaileari, odana delakoari, Kastin honegatik, ze... Oso ondo, jende jatorra eta elkartu du gomenta. Oso ondo, txapo. Bueno. Manu ere bai jatorra? Manu. Sin más. Manu. Ze hemen, hemen maitasun kontua, azkenean badatera da. Zorionak, Eskerrik asko. Joder, que mal rato, tío. Zer rato txar, tío.